Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri Sudurgorrira. Eta hemen gurekin daukagu Fernando Ambustegi, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta Oskar Estanga, gurekin. Arratsaldeon. Arratsaldeon, zer moduz? Ongi. Ondo? Ongi, zuere bai. Bai, ni Arantza Ibarra naiz. Eta, guazen astera, Amaia, ematen dizut hitza. Arratsaldeon lagun Sudurgorriok. Gaurkoan denetatik pixka bat ekarri dut. Hasteko mundu zabalera joango gara eta bertan bidaiatuko dugu Venezuelatik eta Israeletik barrena. Eta ondoren Europara egingo dugu salto, bertan abortuaren gaia hitz egiteko. Estatuari dagokionez, politika gaiak izango ditugu batez ere, korrupzio kasuak eta militantei eginiko konsultak besteak beste. Euskal Herriera ere egingo dugu salto, izan ere bitxikeria bat ekarri dizuet Donostitik, eta nola ez, Nafarroko gertaerak ere izango ditugu. Hoien artean, gaurko saioan, hizkuntza politikaren aurkako manifestazioa, eta bestetik San Ferminetan txupinazoa jaurtitzeko hautagaiak zein izango diren aipatuko dugu. Eta, kulturari dagokionez, Evaristo Lapoiako abeslariari ere aipamena egin behar diogu, albiste izan baita, eta kirolai dagokionez, Olaizela pilotaria eta Altuna aipatu behar ditugu. Eta amaitzeko, xelebrekerien eta bitxikerien txokoa izango dugu. Eta horixe da gaurko prestatu dugun guztia. Zenbat gauza, Amaia? Ikusten duzu, Itzegin behar dugu horretaz denetaz, Horren beste gauzakin, zer gusten duzu, Lan gehiagi dela kobratzen dugunerako. Eta dakigunerako. Baino... Venezuela non dago? Venezuela, a ber. Venezuela, telebistan bereziki. Sudurra galduko dugu, Baina hori, nik uste, orokorrean hitz egiten da asko jakin gabe, orduan, nor gara gu hori ez egiteko ere. Nor gara gu, zer gara gu. Hori da. Eta Amaia, guazen gertakariak, munduko gertaerak ikustera, ze kontatzen diguzu? Lehen gaiari heltzeko Venezuelara begira jarriko gara, esan dudan bezala hauteskundeak izan dira han, eta Maduro hautagaia berrautatua izan da. Baina oposizioaren esanetan hauteskundeak fartsa bat izan dira, eta errepika daitezen eskatzen dute. Zer irizi zaizue, Venezuelan gertatzen dena? Nik ulertzen ditut bi aldeak. Izan ere dena fruta kontua da. Eta hori? Nikolas ondua dago, fruta ondua. Eta ni gutienez zoituratu nago ondutako fruta jatera. Baina bertzatu freskotasuna behar dute, nahi dute, ez? Eta igual, Maduro ez dute nahi. Nik ulertzen dut. Zuk ere bardina betzatzen duzu? Nire zarantza ea dauden fruta hori dastatzen etxekoak edo kanpokoak, ez? Hain urrutira iristeko, ez? Ze fruta goxoa izango den, ez? Halako hainbeste iritzi sortzeko edo... Nik izan hori ez dut ezagutzen, Ez? Josu euki. Ez dut plazer hori hori Madurok pixka bat, ez? Ematen dizu pixka bat. Baina euskaraz ez dagoen. Baina badago fruta honek badu halako usai arraro bat, ez? Hemen honetaz aritzeak badu usai arraro bat. Ez dakizunean zerbait exotikoa da. Eta gainera, ilegala denean beti izaten da pixka bat. Ilegala? Ilegala, ez? Jende guztiak ilegala denean, ez? Botuak eta ilegalak, etorlako gauzak eta beti ukitzen du bere, ez? Sarma eta bere punto, Bai. Ondo dezagun beste gai. Guazen a ber. Venezuelatik Israelera egingo dugu salto. Jakina da munduko futbol kopa hastear dela, Israelgo kartzeletan preso dauden palestinarrek ez dute partidak ikusteko aukerarik izango. Israelgo segurtasun ministroak debekatu egin baitie. Antza denez, palestinarrek zaletasun handiz jarraitzen zuten munduko kopa, aurten bereziki izan ere itxaropensuak zeuden Egiptoko selekzioan den Mohamed Salah izar berria dela eta. Hemen daukagu, beti bezala, Israelekoak, Beti bezala, futbola. Ez dira irrealekoak, ez dira Egiptokoak ere, ez? Dira beste talde batutakoak. Eurovizioko neta egongo da zaintzaile, kartzelako presoen zaintzaile? Lan egin izan duela, dena den hori, ze gauza den hori, postea futbola debekatzeagatik, nik,
Triste gusten zaitu. Triste. Baina, ematen dit zer pentsatua, noskiz, azkenean, igual Israel o Palestinarrek igual beren hortasuna garatu beharko dute beste zerbait. Baina ez du gehiagi sartu nahi, ze, karo, hau oso gauza serioa. Bai. Bai. Eta ez dakit prestatua nagoen moralki. Bueno. Bai, Moralki igual prestatua nago. ni debekoa hitza berez ez zai gustatzen. Harrigarria da ez, palestinarrek egiptoarrak izate hor, jainko edo, ez? Jainkoa bezala, ez da? Bai. Europaragoa zoain eta zehazki Irlandara, izan ere abortuaren legearen inguruan bozkatu dute, eta 76% legeztatzearen alde agertu da. Baina, oraindik Europar Batasunean bada herrialde bat ez duena abortua inongo kasutan onartzen. Asmatuko zenukete zein den? Zein izango da, Nik uste dut ez bat bakarrik, ez? Baizik eta Malta, Andorra eta uste dut Vatikanoaren bai, ez? Hor egongo dela. Bai, Vatikanoa uste dut. Vatikanoa ez dut uste. Ez da. Nik uste dut. Ez dute beharrik izango, lege horrena, ez? Oi. Pasatzen da, orduan, ez dute beharrik orduan, horregatik ez dute kontemplatu. Bestela... Vatikanoa, ni berango nuke baietz, Gaur egun horrela egotea zer egizte zaizue. Puntakoa da. Nik zalantza dut 34 horiek, ez? 76ak baiezkoa bandu eta 34 horiek. Hor nun daude? Horiek zer, edo baliogabea izan da bozka, ezezkoa, konfunditu dire, edo ez dakit, ez? Nahiko... Andorratik esaten dute joaten direla beti Kataluniara, ez? Esaten dute, ez? Ba, bueno. Beraz, Kataluniatik Andorrara dirua eramatera, eta... Edo zertara nahi zen nuen legearekin elkartuta zertara ez zaitu argi gelditu. Zertara joaten diren, ez? Ez dakigu. Horretuko dugu, zer erosten dugu. Ni behin Vatikanoan izan nintzen. Guazen aber urrenkoko gaira, aber zeraten diguna maiak. Estatuko gertaerei helduko diet oraingoan. Aznarrek 2002an osatu zuen gobernu taldeko 14 ministrotatik 12 korrupzio kasuengatik kartzelaratuak edo inputatuak baitaude. Rufianek bere Twitterrean esan zuen bezala, Aznarren alabaren bodan izan ziren gonbidatuetatik zerbitzariak soilik geratu ziren aske. Bueno, Aznar oso irakasle hona izan da, ezta? Bai, nik hoi txalotuko nuke, hoi talde bada. Horroi deitzen zaio talde sena, filosofia berdintxua, gainera. Eta nik kezkatue biziko nintzateke 12 horiek ez, bertze biengatik, ez? Bertze bi horiek... Marginatu hori da bullying. Horiek transfuak, nola ditzen zaio? Bai, horrek adut egon behar dira pixka bat, ezta? Bai, nik uste dut ez dutela PP-en segituko. Non kokatu, non egon behar diren, Gaixoak. Baina, bueno, hori, bila daudenez, denak batera, ez? Garrantzitsua da. Aniztasunare ongi dago, ez? Denak berdin ere, ez dakit. Bueno, egia, bi egotea, ama bi, egia. Bai. Apostoleak bezala, gero beste bi, beste bi aurkitu dute, eta, bueno. Edizio berria. Oida. Baina, Pepe, hoixe, badizu, eta harro nago. Eta harro nago. Hori da. Bai. Nola ba? Eta zuk halko bat zenu zer? Dena bekaizkeria da, Dena da. Enbidia hutxe, Aber, Amaiak orain zer esaten digun, oazen ikustera, Pablo Iglesias eta Irene Montero militantei konsulta egin die 600.000 euroko etxearen erosketaren ondoren ea karguan jarraitzea nahi duten edo ez galdetuz. Momentuz behintzat, urrengo konsultara arte karguan jarraituko dute. Militanteen 78%ak babesa eman baitie. Pablo Iglesias, hemen gauza guztiak galdetu behar dituzte, Hemen dena elkatzen da. Eliza, politika, maitasuna, ekonomia, ez dakit, ni galtzen ez, pixkat, gehiagit, blokeatzen ez. Normala. Inbertze kontzeptu horiekin. Handik ez dakat oso argi, Eliza erosi duen, edo galdetu behar. Ero galderak erosi duen, ero jendea, ez? Ero jendeak baiet dio, baina moldatzen dira, ematen du moldatzen. Urrengora arte behintzen. Erran dute urrengora arte. Ez dakit esan nola esan zuten, urrengora arte. Bai, edo militanteen esku dago beren bizitza, edo orai gaina uste dut elkarrekin 3. bat izango dutela, orduan. Galdetuko zuten referendumean. Zein jarriko diogu, edo. Dana galdetu behar dute azkenean, ez? Vatikanoari, hori beti gertatzen dena da, ez? Baina, bueno,
Guazen, ikustera urrengo galdera, Ea, erantzuna behar ditugu, Erantzun bat, hori. Amaiak ematen digun erantzuna, pixka bat, ero zerbait, ez? Inspirazioa esaten da bezala. Oraingoan Euskal Herriko gai batekin atorkizue, Donostiako bitxikeri batekin hain zuzen. Pentsatzen dut Euskaldunen gehiengoa bezala sagardotegi zaleak izango zaretela, apuntatu zeren eta Astigarragan sagardotegi berri bat ireki dute, eta hain zuzen txinatar batek ireki du. Sakea bezala izango da igual? Hau Txot egiteko? Sagardotegi txinatar bat, ja... Bai, sakerresto bat, Susmatzen zen, ez baita nik pensatzen nuen, txotx oso ongi aterako da, txotx? Nik kezka dut Hernaniarren gatik. Ze Astigarragan ireki du. Eta orain india Astigarraganen da. Astigalaga. Eta kantua txantxibili, bueno, egongo dira beraien saltzan. Eta txuleta. Bueno, txuleta bentsat, zuk imaginatzen zera? Txinatarra txuleta ederra handia jatzen. Baina ez txakurrana, oza, txuleta esaten. Txakula. Eta okerrena izango da, joango garela gu, eta neko dugu merkeago izatea, txinatarrena delako. Hori da. Aber sagertatzen dan. Aber sagertatzen da. Baina, bueno, gaur gonbidatu batak hau, ez dakit badakizuen gonbidatu berri badaukagula hemen, gure lehengoko saioan, gurekin. Eta igual txinatarrari buruz beba hitz egiten digu. Edo txinatarrez. Guazen, ongi torri ematera, Patxi Larrion daukagu idazlea gurekin, filiatzaileak eleberria, atera duena, eta guazen, bera, ez atera etortzeko, eta nahi baldu gurekin pixka bat jolastu. Kontuz sakelak edo poltsikoak, hau feriatzailea izanen da, seguro. Bai, bueno, zu batez ere, kontuz ebile beharko zara. Ni fidatzen naiz, nahiz eta idazlea esan diate jende hona. Bai, nahiz eta idazlea izan. Bueno, ikusiko dugu, Bueno, hemen daukago gurekin, Patxi Larrion, arratsaldeon. Arratsaldeon, bai. Zelan zaude, ondo? Ongi. Ondo inguratuta, Kompainia noblean. Guen zaude gaizki, Bueno, eta guazen hitz egitera feriatzaileagatik, pixka bat, zer bultzatu zintuen feriatzaileak novela idaztera? Bueno, aspaldita buruan dituen da feriatze batzuk, edo historia batzuk eta hori kontatzearena, eta gero dokumentazio lanean da hasi nintzen, da topatu nituen da, espero ez nituen edo, harri-harria iztizkian da hainbat kontu, eta animatu nintzen da hori idaztera, bai. Zertan datza, edo... Ez dakit, irakurri dutenek, hau nonbait edo irakurri dute. Misterio. Misterioa dagoela, historia izkutua... Jaurre ezan da, hori tramatako katurik dago 79an, pasaren mendeko zenbaki polita, Zenbaki polita, Bai, nabari da Oskarrek ez duela leitu, oraindik, nabari da. Ni egozu bukaera kontatuko dut. Spoilerrik ez, oraindik. Orduan, 79an filmatu ziren Urbasaldean, ez bakarrik Urbasaldean, bi filma, Patton eta Cromwell, ez? Orduan nik, gogoan duta hori, Patton eta Cromwell da filmatu ziren da garaian, ez? Eta ezagutzen dituen da, justu rodaje horren inguruan gertatutako hainbat, kontu feriatze eta hori. Orduan da, hasi nintzen da dokumentazio lanean, esan behar dut oso ongi pasatu dola dokumentazio lan kontu horietan, idazten da bezain gustora eta aritu naiz. Eta gero lan hori eta eginda, hori, solda gizara hainbat kontu, hainbat historia, hainbat gertakarita lotu ziren trama hortara, eta azkenean... Eta joan ziren sartzen, eta ez? Eta hori Oskarrek leitu, baina Fernandok leitu ez, baina Fernandok irakurri duen da novela hori, atera nuen duela iaia bi urte. Bi urte. Zein generotan sartzen gara? Generosoan. Duela gutxi Iruñean egon ziren hilbeltzakoak, hau da Euskal Novela Beltzaren astean antolatzen dutenak egon ziren,
Hori, zaldiko maldiko urrezko lamien horrazia banatzen baitu urtero, eta haiei egokitu zaia urtengoan, hau da, 2017koa, baina duela gutxita banatu zen zaldiko maldiko honez. Eta gogoan dut hori novela atera eta hor aurkeztu nuela, ez da, nire galdera zen, baina hau novela beltza alda, ez baita hildakorik, odola bada, baina ez da hildakorik, ez. Baina, haiei egoki iruditu zitzaien, da gero, aditu batzuk ere, ez dute ez eskorik eta, ez. Orduan... Euliak ere bai datoz, ikusten dute beltza eta misterioa eta tortzen dira ona. Nik itzen dut, askoren izenean uste dut, espero dut, edo nik ez dakit oso bizar den feriatzea. Ez dut ideiarik ere orduan petxatu. Galdetuko diot edo oso inozentea galdetuko. Bai, Araitzaldean ez dakit ibiltzen den. Ferianteak bai. Ferianteak badira, bai. Araitzaldean da, hori, hor, kontua hori, feriatu edo feriaritza gazteleraz, Nafarroan da bizirik dago, eta feriatu berez zer da, ez? Ez da ez erostea, ez ebastea ere. Hau da, bietatik badauka. Lortu edo, ez? Lortu. Nola, ez da garbi da geratzen, ez? Orduan, ez dakit ez, hori, erastun hori, edo belarretoko hiek eta ikusten dituz, non feriatu dituzu, ez? Igual erosi dituzu, edo eta amatxik eta hola, ez? Gutxi zizkizut da bere garaian, eta hola feriatu zen dituen, ez? Eta hortik dator, orduan, feriatzen duena feriatzailea da, ez? Eta protagonista Martin Galdeano nondik inspiratu zinen hori protagonista egiteko? Esan behar dut feriatzele desente eta izan dituela eta inguruan ez, eta baina hor badirata nik ezagutu nituen da persona batzuk, 79an da ez zuten Martinek eta Luisek eta zuten adina, zaharragoa ziren, ja hilak dira, eta nik asko estimatzen dituen pajaruak, birigarroak ziren. Pajaruak. Eta hori, hortan edo, inspirazioa da. Eta normalean zertan inspiratzen zara idazten duzunean? Inspirazio horik ez dago da, transpirazioa da dena. Transpirazioa. Nigatik diozu. Zematen da, bai. Ez da erresa kamara aurrean. Transpirazioa da dena, ez. Gero, lehen esan dut hori dokumentazio lanik banekien da zer lortu nahi nuen, eta orduan ezagutu nahi nuen, banekien ze kontatu nahi nuen. Baina, garaia edo dokumentazio lana eta... Dokumentazio lana oso gogorra izango zen, ez? Bueno, gogorra, lehen esan dizut, ongi pasatu dut hori, ez? Ongi pasatu zu, baina... Ni, hori, funtzean da, bilatzen duena da hori, egia, ez? Dokumentazio lan handia egin, gero, fikzionatzeko edo gezurra kontatu alizateko, ez? Asko estimatzen duen da persona batek eta esaten du, hori, gezurretan hasiz gero, memoria. Hau da, ez, beti eutsi behar diozu gezur horri. Memoria horreki behar da, gezurra denbora guztian mantentzeko. Orduan hori kasu, orduan hori esan dezagun, novelan agertzen direla eta, hainbat gertakari fikzionatuak edo hainbat gezur agertzen dira, eta horiek ongi dokumentaturiko gezurrak direla. Eta sekretuak, ambizioak, traizioak horredanak, liburuan daude... Bai, kontatu ezaket, ni hasiko naiz hori kontatzen, da orduan Fernandok eta moti izadala ez. Lehen esan dut hori astebeteko kontua da, hau da, novela hasten da, aste arte batean, okerez baldin banaiz, eta asteren batean da bukatzen da. Azkar irakurtzen da orduan. Bai. Azkar, erreix eta gustora. Mila esker, gero mintzatuko gara. Gero koktel bat. Koktel bat, bai. Orain, azken bola honetan da, irakurle kluetara, irakurre txokoetara joaten naizenean da, ez dut, novelaz, baina ni koktel bat preparatzea heldu naiz, eta koktel bat preparatzen dut. Novela hasten da, koktel batekin, Maisonabe hotelean. Horria idazten da, banituen da hori, kapitolo batzuk eta buruan da idatziak eta, baina ez dikien da, non dikasi edo, eta alako batean lagun batek eman bialistean edo erakutsi zen behira. 79ko maiatzen, jokatu zen kokteleria txapelketa Iruñean, Nafarroko zabalketan, eta 3. saria eskuratu zuena Maisonabe hoteleko barman bat izan zen, duela gutxi gaina hiltzena, Lizarbea izenekoa, eta Patton izeneko koktel bat, eta zer dela eta justu garai hartan, edo hori, pixka lehenago, ean ostatu harturik ibili zirelako Patton filman parte hartu zutenak. Teknikariak edo aktoreak edo dena delakoak, ez? Orduan hori novelan hasi da, hori da vodka, ez da?
Fernando? Bozka eta gainera hola azten da. Vodka, ez. Hilbeltzan prestatu zuen, koktela, bikain, eta Zu probatu zenuen, zoritxarrez, ni ez nintzenan, gure familiatik norbait joan zen, baina konziliazioa eta lehitzea. Dana ezin da. Horra ez behar daztatik koktela. Bai. Ez, hori ba, funtzioan hori ba, hiru feriatze edo hiru iruzur, zera kontatzen dira, lehenbizikoak badu zer ikusia gasolinarekin, gogoratu behar dugu, bi filme horietan, txorta erabiltzen genuen da garai batean, ez? Nik ez dut solda euskarik egin, baina, horren berri ere badugu, ez? Hori solda euskandari zirenak eta estramoduan da dituz ziren, ez? Orduan, gasolinarekin da egiten da feriatze bat, gero, txama egiten dute edo tratu egiten dute filman arien teknikari batekin, eta horrekin lortzen dute jeep batzuk, eta bi jeep eta kamio bat edo feriatzea, eta ja hirugarrenaz ez dugu deus ere esan, ez da? Ez, hirugarrena gezurra da, irakurreko zuen, hiru, sei, Eta nik ez dut ulertu txortarena. Txorta, txortan ez duzu. Uste dut ez duela ulertu. nik uste ez dela hori esplikatu ditzen. Txorta eta esaten zitzaien hori, soldauzkan ari ziren da gaztei, txorta esaten zitzaien gaztereraz, Ez txortaz. Txorta bat. Eta liburua nori zuzenduta dago? Zein publiko? Nori izango zenuk ezuk zuzenduta dagoela? Hori ez dizut, hola... Ero zein gustatuko litzaizu, izatea zure... Road movie edo eta abenturazko zera, hori literatura eta gustuko duen horrentzako, edo izan daiteke hori egokia, takit... Eta beti, normalen idazle Nik lehen esan dizut hori nik ez dut buruan da hori irakurlea, nik ongi pasatu dut. Zu bidatzi duzu, ondo pasatu duzu, eta beti gustatu izan zaizu idazle izatea, beti uki duzu... Ni ez idazlea, ni irakaslea naiz. Irakaslea. Zure burua idazleak esate baterako hori nire ikasleak ere idazleak dira eta batzuk eta ongi idazten dute. Guk hainbat idazlan da egintzen dizkigu idazleak dena gara. Gertzen hau, kasu honetan da, novela hau atera nuen da duela iaia 2 urte, gero publikatu ditu ere beste ipuin batzuk, gero beste zera, ez da, baina nik ez dut idazletzen nire burua, ez dut... Sortzaile bezala pixka bat bai, ez? Sortu duzu. Baina hori... Feriatu zenuen liburua. Feriatu dago. Eta normalean, noiz gustatzen zaizu idaztea, daukazu zure... Hor ez bakarrik idazteko, bestelako lanak egiteko, nik behar dut hori goizean goizta altxatu, eta fresko, burua eta fresko duzun hori tarte horietan edo, idatzi ez dik atzalde partean eta ezin dut idatzi ez bada hori presiopean edo hori ez. Orduan hori hau buruan neukan dokumentazio lana egina, Iruñeko udal artxiboan da oso ongi tratatu naute, beste hainbat elkarrizketa eta eginda garai hori eta ezagutu zuten da personekin, hori guztia eta nuen da egina, eta hau izan zen da hori 3 hilabetez, egunero goizeko 5etan da altxatu, eta 7etarako lanera, hau da, loari orduak kendu. Eta esaldi filosoforik, ero poetikorik badaukazu esateko bezala zuk idatzetako esaldi nabarmentzeko bat. Ez da nirea, baina okerez banaiz, behin edo bitan da, agertzen da feriatzeetan. Ari denak egiten ditu hutsak. Norena da hori? A ber, Oskar, norena da hori? Gure aditu... Argi eta garbi, bai. Bakigu, norena den. Esan zuen. Behar bada, nik orain jarreko nituzke iragarkia. Eta gero ja, nahi bat duzu gurekin gelditu, pizka bat jolasten, gonbidatzen zaitugu. Aguantatzen bagituzu. Hori, aguantatzen bagituzu. Hemen posik, saltzan pizka bat. Eta, bueno, guazen amaiari pizka bat esatera bat, ez? UPNek Nafarroako gobernu egiten ari den hizkuntza politikaren aurkako manifestazioa antolatu du. Eta antolatzaien esanetan, eredua ezartzean adimen urritasuna dutenak eta kanpotarrak gainetik kendu eta guaiak soilik garatzea, guaiak geratzea lortu nahi dute. Zuek ez dakit nola ikusi duzuen, baina Maria Solana izuturi geratu da adierazpin hauekin.
Bai, ni zututa galetu nintzen. Izututa, gu ere izututa gelditu gara. Guai ez nekin nola idatzi, igrekoarekin edo nola. Ni nago zut pozik izatea guai. Guai. Sentitzen naiz guai lehenengo aldiz bizitzan. Bizitzan. Sentitzen naiz guai. Guai, Bai, Ez dakit, baina Niko gelditu nik ez gara. du onartu, ez dakit ez, igual kostatzen zaik gehiago. Sinestea guai, Zu lanketa bat egin duzu, niko behar dut. Sinistu dut esan dutelako bihotzetik. Orduan, bihotzetik esaten sentituta. Barrura arte sartu Benetan zaizu, esan bai, dute bai. sentituta. Orduan, guai izatea, denaren oso pozik nago, ze guk arrazoi teknikoengatik ez dakigu oso ongi nola joan den manifestaldia, baina zuen bai! Hori da! Eta espero dugu gauz bakoitza, bere lekutxoa, zein berdinarekin, baina... Eta oraindik jarraitzen dugu bere zaldiarekin, bueltak ematen be bai, Bueno, eta ja, ordurako igual guaiak gara eta onartu dugu. Bueno, a ber, Amaia, zer kontatzen diguzu, Sanferminak badatoz eta sentitzen dut, baina aurtengoan ere txupinazoa jaurtitzeko hautagaietan ez zaudetela esan beharrean nago. Rastrojo entzierrotako hartzaina, motxila 21, artearen lagunak eta Krisalis Nafarroa baitira aurtengo hautagaiak. Haupa Krisalis. Bere, Krisalis, eta guua. Eta haupa emakumeak. Urrengo urtean, urrengo artean guua. Bueno, merezi badugu. Ba, nahi bagozu zuek, nik 6 lan egiten dut, eta ezin dut torri. Niri ala ere hau beti iruditu zait PTU-en, Pamplonauten afera hori iruditu zait hori, ez dakit ez dut esaten da oso urrutita sentitzen duanik ez, baina Pamplonauten afera eta... Zeine botako, zeine botako, ala ere iritzi zait hori Krisalisten da propaganda eta iritzi zait. Eta bilgunea, eta bueno... Ni ustez... Indarra aukeko du, feriatzen du, Txupinazoa aurten baino, izen hauek, agian hori arrazoi teknikoengatik agian zure badakizu. Ziur, hori. Ez dakigu, baina hori, guk ez dugula aurten ere feriatuko, argi dago. Igual txinatarrek. Gutienez aukera badago eta aukeratzen dute, eta aukera ederrak badago. Evaristo Lapoiako abeslari ohia Gatilla taldearekin kontzertu bat eman ostean atxiki eta identifikatu egin du Guardia Zibila Kadizen. Antza denez, polizia iraindu omen du kontzertuaren amaieran. Nik uste nahi zutela, benetan eskupitajo bat botatzea, askok nahi izan dugu. Ez dakiz gertatzen da. Nik uste hor ikusi dela Evaristoen profesionaltasuna eta bere bizitza guztia eman duela hortan. Zeitxo izuen kontzertu bukaera arte. Pentsa hasieran bali mazen, atxilotzen baute hasieran. Horraindu dutenek, ze... Kontu zer esaten duzuen, ze aberra atxilotzen zaituen zuei ere. Bina izango zen ederra ere, atxilotu eta gero ze kontzertu emango zuen, Evaristo. Hori bai hona izango zela, Eta profesionaltasuna ikusten da, bakarrik botatzen diola listua bere zaleei. Selekzio bat dago. Horrei maitasuna ditzen zaio. Edakik gogoaz ez egin gogoen nuke, baina Evaristoz... Ez dago edonorekin konpartitzeko prest, ez bere listua. Ez dago edonorekin, dena den hori, polizia ere, aguantatu du bastante, Bai. Nik uste dut, lehenguan irakurri nuen ez, ja 40 urte kosta zaie ulertzea ez, Evaristoen. Baina esan zen da, esan zuen zerbaitengatik edo eta kantengatik. Nik uste kantu baten... Hitzak ez, daukan hitzak. Baina kantu baten hitza da, ez. Bai. Baltonik ere, bai, daukagu ez. Hamasei eta 22 irabazi dio Jokin Altuna Amezketarrak Aimar Olaizola Goizuetarrari buruz-buruko finalean. Emozioz betetako partida gogorra izan zen eta pilotazaleek izugarri gozatu zuten. Altunaren zaleek sekulako harrera egin zioten herrian eta gau guztian zehar izan zuten jai giroa. Partidaren hurrengo egunean berriz, bi finalistak elkarrekin joan ziren Ibizara. Ibizara, hori nik ere bain nahi dut, Euskaldunak, Hoi ederra da, Ibizia izi. Ibizara. Ongi dago, pelota ari delako sartzen, zirkuito... Bai, eta, nik ez dut Ibiza ezagutzen, baina ohitura da ez txuriz. Txuriz, hori da. Nik uste dut dela marketinga dena, Ze txuriz jantzita biltzen dira.
Iotariak ere, txuriz. Bueno, Ja, badira urte batzuk, hori ere galdu da. Pixka bat gorria bezartzen dute. Gorri, igual pixka gorri. Nafarroko koloreak emateko pixka bat, hor. Ojo ze, urrengoa izango da, jartzen badira Evaristorekin bezala, debekatuko digute pelota partidak ikustea. Hori ere, bai, horre ere helduko gara. Hau da, Israelekin inspiratuta sistema Hau dakizu grabatua galdetuko dela. Apa, Baristo. Ni igual ideiak ematen diet. Bai, igual, kontuz, aber gertatzen da. Eta Gipuzkoak irabazi du, Nafarro, zu Bergarakoa... Ni besni zinongoa. Ez da izinongoa, baina... Ni Bergaran sortuan naiz, baina... Baina Iruñakoa sentitzen zara? Ez, gurasoak eta Esteiarrekoa dira. Ba, dena Nafarra. Dela Nafarra, Ibizakoak ere Nafarra. Ibizakoak ere Nafarroa, Amaia, Ibizakoak ere Nafarra, Oraitzolarekin Aber zer kontatzen pote diguzu. pare bat hartuta, ja. Eta orain xelebrekerien eta bitxikerien tartea da. Gustatuko zaizuen berri batekin atorkizue. Orain, hain zuzen posible da kaloriak sofati mugitu gabe erretzea. Ikerketa baten arabera, beldurrezko film bat ikustean, ordu erdi oinez paseoa egitean adina kaloria erretzen dira. Kaloria gehien erretzen diren 10 pelikulen zerrenda egin dute, eta lehen postuan El Resplandor dago, zeinarekin 184 kaloria erre daitezkeen. Hori nik eskatzen dut, Kirolarik egin gabe, kaloriak. Baina, auskalo hori ikusten esan bitartean da, igual ari zara eta krispetak jaten edo... Hori bebainik egiten dut. Nik ez dut, nire ez nahi zahar galduko gola. Ez ezkit beldurrezko filma gustatzen, beldurtzen ez? Beldurtzen zara. Horregatik. Ni ez da graziosoa. Beldurra da. Baina beldur batzuk ematen dute barrea, ez? Bai. Bai, besteenek. Ni jakinen nuke gure programak Eber beldurra ematen duen. zenbat kaloria erretzen ditu, jakiteko Lehen txorta ipatu du. Behar bada, txorta kaloria batzu bai, ez? Sofati mugitu gabe ere, beste aukera bada. Bai, Bai, ni... beldurrari ezan daiteke. Edo ez. Bueno, a ber, probatu egin beharko dugu, ez? Ba, honena hori jakiteko. Bai, ezta? Bai. Probatu egin beharko dugu, Itzen nintzen egin apuntatzen beharko naiz. Tentsioa hor mantentzeko. Amaia, a ber, urrengoko celebrekeria, a ber? Haze beldurra. New Yorken guraso batzuek semea auzitar eraman dute, 30 urterekin, oraindik etxean bizitzeagatik, eta ekonomikoki gurasoei inungo aportaziorik ez egiteagatik. Baina badaezpada albiste hau azkar pasatuko dugu guraso nafarrei ideiarik eman gabe. Ba bai, jende asko gongo da pentsatzen hori, 30 urte, kostazaie, Bai, hau 30. lotxa. Eta 40 arte bai, Eta ongi dago, epaiketara behar den bezala. Seme, zurekin ezin da hitz egin. Epaitegira. Gogan dut kuadria baten da ohitura dute, hau da, seme alabaren batek ja 18 urte betetzen dituenean da, opari bat egiten diote, eta gainera beti opari bera. Maleta bat, eta maleta hori arropaz beterik. Alde. Ea ulertzen duten. Ea ulertzen duen. Europatik datorren ohitura. Orduan, feriatzaileak liburuan, ideia hori hartu zen. Ez hori ondotik hasi dute. Dela ongi dago ja epaitegiak ere, astean neurriak hartzen ze hau ja. Hala ere, nik uste hemen 30 urteenak ez duela funtzionatuko. Hemen 40 urteko ziklotara autoratuak daude, ez? Gauzek 40 urte gaute dute. Zuek esate baterako oraindik handa gazte txartela duzu ez? Biotzen. Ez, serioari naiz. Garai batean da... Baina existitzen da gazte txartela, hori da. Uste bai, ez? Garai bateko kontua hori. Uste dut hori ja luzatu dela, ez? Eta aldiz... Da gero eta luzeagoa da, ez? Bai, eta aldiz, kanpainak eta bai bankuetxeak eta hori finantzen entitateak eta gobernuak eta 55, 60, hau da, ez dago heldutasunik, edo gazte zara, edo zaharra zara. Dena ikusgarria da, guraso horien heldutasun marka, ez, semeari tratatzeko epaitegira eramatea, eta ongi dago, ze justizia denon eskubide bat da, eta familietan erabilia da. Igual farretu dugu, baina kontua uste baino larriagoa da. Hau da, Barcenasen Andrea, uste dut Iglesias abizen daukala, Rosalia, hori besteak beste eta kartzelatik liberatu da, 29 urte dituen bere semea zaindu behar duelako. Zaindu behar duelako. Noski urte bat epaiketara eramateko. Nora helduko gara, Amaia, nora helduko gara, a ber,
Arritxuz, Aber zer kontatzen digun orain, aber. Eta Afrikan arazo handi bat dute hipopotamoekin. Izan ere, hauek sortutako gorotz kantitate izugarriek, Kenia eta Tanzaniako Mara ibaietako arrainak oxigenori gabe uzten ari baititu. Konponbideri bazenute, ekosistem estadiz erakundeak beraiekin harremanetan jartzeko adierazi digu. Zer gertatzen da Badaukagu zertan hipopotamoekin? pentsatu. Hipopotamoen gorotza... Izango du, bere... Nolakoa izanen da hipopotamoa zen gorotza? Hemen, hitz egiteko Bizkaiari bat. Bizka bat jakin behar da ez, eta ikusi... Imaginatzen. Hainez imaginatzen erreka, hipopotamoak... Zaila da. Bortitza, hori bai dela bendurezko film bat egiteko, Hori gustokoa duzu? Ez du probatu. Hori. Beti erratu dugu, ez? Haukaka da, zai gustatzen. Ez duzu probatu. Hori egia da. Agorero desate dute bezala, hori honea de iritsiko da, Beti. Hipopotamoak Berandu baina beti. Edo arrain hoiek, edo igual arrain hoiek helduko dira. Eta Kenian arazo dela baldin badiote, eta kuriosoa da hori, ez? Ideiari baldin baduzue, Ez dakit, baina nik hona iritsiko da, hemendik gutxi da San Fermina ditugu eta Arga ibaia begiratu beharko da San Ferminetan. Bai. Hipopotamoak ez dakit horreko diren. Ez erik etorriko, ona dan altzen da, San Ferminetan baita. Beranduago ero, ez? Orain irudiaren txanda da. Honako hau aukeratu dut. Ingalaterrako Enrique eta Meganen ezkontzaren irudia zuzen. 2640 gonbidatu izan ziren eta tartean nor ikusiko eta Oskar. Isilean zeneukan, Ai! Horror! Han zaude, Zela, horra ere bai, edo zara? Ez que esan, nora joan behar nahi, 0B, pentsatu nuen, Ibizara, opera da, ez abeko dela beti pelotaz biztetan, eta esan, asko zobe. Gezure kankamotza. Hori non da? Oskar, hori non da? Hori. Hori. Buckingham. Juan da Buckinghamen, ez? Gezur txiki, ez zeren gezur arra baino gi osoa ez, Gelditu ginen astigarrara joateko txinatarren sagarrotegira eta ezin zenuela. Jarrirekin joan zen gero, parrandan. Eta ze? A ber, txaskarri hori gero badaukazu. Kriston ambientea, kriston ambientea, jende oso noblea. Oroigaren bat ekarri duzu. Noblea batez ere. Eta horregarri bezala, sekulako gogoa hemen gelditzeko. Bai. Joan eta bakin zejan. Bakin zejan. Gero Harry, ez? Harry ni beti imaginatzen du Clint Eastwood, ez? Ez dut imaginatzen, no? Harrio bat, eta dena koktel, eta ni hori bat, askoz nahiago maizona. Askoz erosoago sentitzen ez maizona. Ez zara bakarra. Haiek ere segurazki ere erosoago eta sentituko Hori diatek. ziur, Nor dira horiek? Jende pila bat azkaltzen. Jende pila bat, Enrique, denekin egoteko ez nuen denborarik izan. Jende jatorra. Aktore asko ere joan ziren, ez? Ez dute bekan erieta, leku bat egin ziotenela, eta ez dakiz hori eskontza bat izan zen da, eta orduan hori Harry eta bestea? Da Megan. Harry eta Potter. Da Megan. Dijo jataberna joaten ez da, Harry ni Potter. Bada liburua. Amen gabi saltzan, a ber, guazen zurekin berriro. Eta aldizkari satirikoei dagokionez, Mongolia aldizkariko bi azal ekarri ditut. Ea niri adina gustatzen zaizkizuen. Zer dago, gure lehendakari oia mina ateratzen, ero... Home, gure arantxa. Gure. Gelditu da barnean sartuta, ez da? Neri arreta eman dena... Zeinik esango luke, ez? Nik esaten hori, baina bueno. Mediaren ondorio. Neri arraro xamarra intzaitena, eskuineko perfila, ez? Atera direte biei. Bai, eskuinekoa, hori egia da, begira. Hori puntu, bai. Eskuina beti ondo. Bai, eta gainera, hor, biak post-pozi daude, ez? Eskuineko hortan, ez da gire. Hori ikusten da dela goizeko 8 ateratak etxean, ez? Persatik, goizeko duzu telefono hartu urretik eta ikusten da dela prest gobernu egun batetan. Hori da, prest bentsat beti daude. Haien beste 12 lagunekin. Beste 12 lagunekin, beste 12 apostolekin. Eta bati nor goian eta nor behan, Hori.
Sumizio puntu bat bai hor ikusten da, Bai, nik unekin azterketa soziologiko bat egin. Goikoak bekoa aukeratu zuen. Hori da. Bekoak orain ez du aukeratzen inor. Eta berriro Amonen jakindori esan da, daukate tonto horpeia, bai, bino gu Amonak esaten zuen bezala, oi, tonto listoak. Hori, dirua bentsat, rra, Orain, bueno, zuek gu baino gehiago jakingo zuen, zule maite, baino tonto listoak. Tonto listoak. Tonto listoak. Eta goikoak ez du ematen pixka bat Hitler punto... Oi. Bigotea falta zaio, baina ez dauka itxura. Hitler futbolista? Mira nola du. Hitler futbolista. Ui, edo hor zein dago? Kasta. Ez da txaleta, horratzean dagoena. Kasta. Kasta. Nik hitz horrekin da, barkatu, baina hitz horrekin da hauek esan nahi duen alderdi edo koalizio hau modu gutxiesgarrian hasi ziren da erabiltzen da kasta hitza, eta berez Iruñe herriko edo Iruñeko gazteleran kasta zerbait positiboa da, ez? Herrikoia, ez da igual hori da. Kasta honekoa da, mutila. Kasta hori hitza hola erabilita, ez? Jatorra edo jatorraren da parekot izan daiteke, ez? Baina, bueno, kasta hitz hau guztiz markatua geratu da. Kasta, pasta... Kasa, jardin... Zenbat pagatu dut, 6.000 euro, ez? Kalderilla bat da izan da hori pixka bat. Baina behar du, agian egia da ez dugula ulertzen zelekutan dauden. Ez dugu ulertzen. Hori da. Hor, gero, nomaiteo Galapagar da herria, ez da? Eta hor, Galapagar, eta hor, kasta, Vitorinoak hor dira, ez? Vitorino zezenak hori ganadutegia eta Vitorinoak Galapagarren dira, bai. Eta euliak gure inguruan, bai. Iglesia, Galapagar. Galapagar, hori, apagar, ez? Zandan bezala. Bueno, ederra, izkanbila, sortu dutela, ez? Baina, bueno, nik ulertzen dute, azkenean, beraien bozkatzaileek edo alderdiko jendeek babesa eman diete eta ni pospozik. Hori, babesa eman diete. Igual esplikatu diete aiei... Gainera, 191 uste dut ez duela, edo kontra bozkatu duela, ez? Eta horiek kontutan hartuko. Urrengoan, hori da. Bueno, Amaia, orain zekotatzen diguzu, guazen zurekin. Eta esaldi satirikoak bilatzen ibilina sarean eta honako hauek aukeratu ditut. Pablo Iglesias eta Irene Montero borra edo txurroa gozaldu konsultatu die beraien militanteei. Bueno, laster kontsultatu beharko dute, kondoia ero pilula ebili beharko duten biak ero. Nik porra uste dute, Porra? Bueno, ez dakit, Polizia guk ere dugu bozkatu edo... Denok, irekia da, ez? Ni porra. Zu porra, da zuk? Ni porra ramar noen, baina txurra Edo pilula. Pilula. Beste lasa gardotik montatuko diela pilula. Listo. Rajoik ea alderdi popularrak lapurtzen jarraitu behar duen edo ez, konsulta egin die militanteei. Zuri kontsultatu dizu. Igarri. Zer funtzionatzen duen, da zadute, ere konsultatu behar dugu, eta herria bat baldin badugu, eta ziurrezki asko baiezkoa zango diete. Bai, oposiziora pastu denez, hoxe da, ez? Ni uste alare sobera fite hasi dela, ez? Oposizioa barneratzen, ez? Hainbertze urte boterean egon ondutik, gaitasuna badu izan honen. Hombre, batez ere isiltzen asko, ez? Isilpean, nik Evaristo Berekin konparatzen dut, biak Galizian sortu ziren. Eta baute biak ere jakinduria, Konparaziona, Rivera lazo urdin batekin agertu da alderdi popularreko presoei babesa emateko. Etxera, popularuna. Faltatzen zaiguna bakarrekoia. Inertziak, ez? Lazoak, beti lazoak, Zergatik izango da, beti. Gurutzeak edo borobilak edo, ez dakit, trianguluak, romboa, nire romboa beti gustatzen. Audientzi Nazionala kartzelan sartuko dituen artista guztien abestiekin disko bat kaleratu du. Zure kanturi badago? Nik ez dut nahi hor parte hartu. Ez? Disko bat. Inspiratzeko ez. Disko bat. Badaude gai batzuk, hori bai erosiko dut. Hori bai, Erosi, edo Fan. kopiatu, edo... Eskabiatu. Feriatu. Izanen duzu, plataformaren batean da izanen duzu, feriatzeko modua. Feriatzeko.
Ba, hoxe izan da guztia gaurkoz lagun Sudurgorriok. Urrungoan gehiago ekarriko dizkizuet. Urrengora arte. Bueno, agur Amaia eta hurrengora arte, agur eskerrik asko tortzagatik, Patxi. Plaster bat izan da. Gustora mozara? Bai, gustora naiz. Eta bueno, eta zuen bai, hurrengora arte. Ongi esanak ongi hartu, gaizki esanak barkatu, eta aldugunak egin dugu. Gero-gerokoa. Aio. Humorez eta amorez. Hori da, hurrengora arte da nahi.